Iluntzeko 8. Ataun irratia. Ataun irratian albistea. Joarra Izburua. Arratsaldeon dizuela Ataun irratiko entzule zareten guztiei. Hezkuntzak protagonismo handia hartu du, bada ostiral honetan Nafarroako presidente gaien mezuetan, era berean internet enplegua, gizon eta emakumeen arteko berdintasuna eta sexu diskriminazioak tokia izan dute hitzaldietan. Arratsaldeon dizuela Ataun irratiko entzule zareten guztiei 2019ko maiatzak 17 ditu gaurkoan iluntzeko 8 eta minutu bat Ataun irratian. Albisteak, arratsaldeon. Hauteskunde orokorretako kanpainan Ciudadanosek errenterian egin zuen ekitaldiak zeresana ematen jarraitzen du oraindik ere. Euskadi irratian gaur aurreratutako informazioaren arabera 9 pertsonak eskutitza jaso baitute apirilaren 14an errenteriako foruen plazan gertatutakoagatik ikertuak izaten ari direla jakinarazi Zalaber ertzainetxera azaltzeko zitazioa jaso dute. Josu Urrutiko etxea desegindako etaren buruzagi hoia Pariseko fiskaltzaren aurrera eraman dute atxilotzeko aginduaren berri eman diote honi eta 8 urteko espetxe zigorra bete beharko duela jakinarazi dio fiskalak. 2017ko ekainean zigortu zuen Frantziako justiziak ihes eginda zegoela eta fiskaltza iturriek azaldu dutenez ondoren bada epaiaren aurrera eramango dute espetxera bidali ala ez erabakitzeko. Kataluniako 5 politikari preso hautatuei espetxetik ateratzeko baimena eman diete auzitegi gorenak. Kongresura eta senatura joango dira datorren astelenean maiatzaren 20an parlamentari agiriak jasotzera. Asteartean gorteak osatu baino lehen maiatzaren 21an kongresua eta senatua osatzeko egingo diren bilkuretan parte hartzeko baimena eman die gorenak, baina ezingo dute prentsaurrekorik egin, ez da lanen bilerarik egin ere auzitegi gorenak debekatu egin baitie. Politikan Pedro Sánchez PSOEko buruzagi eta Espainiako gobernuko jarduneko presidenteak Meritxell Batet eta Manuel Cruz proposatu ditu urrenez-urren diputatuen Kongresuko eta Senatuko presidente izateko. Batet eta Cruz PSC-ko bada kideak izango dira eta sozialisten batzorde exekutiboak eguerdiko 12:30 bildu da bada proposamenok onartzeko. Senatuko mailan berriz, gehiengo absolutua izateari uko egin dio PSOEk, izan ere, aulki bat eskaini dio EAJari eta beste bat PPri. Horrela PSOEk 3 kide izango lituzke, PPek beste 3 eta EAJak bakarra. PPrekin adostu dutela azaldu du Jose Luis Ábalos antolakuntza idazkariak Ferrazen. Sozialisten ahotan atzean utzi nahi dute iragan legealdian gertatutakoa, ez blokeorik, ez da saketarik edo gehiengo bada osorik ez izateko. Gizartean urtebeteko kartzela zigorra eta motordun ibilgailuak gidatzeko 2 urteko debekua ezarri diete ostiral honetan Emilio Titos, Mercedes-Benz Espainiako zuzendari nagusi eta konpainiak Gasteizen duen lantegiko zuzendari ausarkeriaz gidatzeagatik. Esan behar da Gasteizeko zigor arloko 2. zenbakiko epaitegiko epaileak absolbitu egin duela haren semea.
Munduari begira, Taiwango parlamentuak sexu bereko pertsonen arteko ezkontzak legeztatu ditu ostiral honetan. Gauzak horrela, homosexualen arteko bada ezkontza onartu duen Asiako lehen herrialdea bihurtu da honako hau. Alderdi Demokratiko aurrerakoiaren diputatuek gehiengo zabalarekin onartu dute sexu bereko bikotei ezkontza eskubidea aitortzen diela legeak. Asteazkenean Bilboko San Francisco auzoan izandako istiluetan Bilboko udaltzaingoak eta ertzaintzak egindako karga polizia gehiegizkoa eta bortitza izan zela salatu du gaur ostiral honetan SOS Arrazakeri elkarteak. Bilboko udaltzaingoaren esanetan oinezkoak izorratzea zegoen pertsona bat identifikatzera hurbildu ziren lekura eta alabaina istiluak sortu ziren gizonezkoa eta berarekin zeuden beste 3 lagunak identifikatzeko orduan eta udaltzainek laguntza eskatu behar izan zuten. Donald Trump, Amerikako Estatu Batuetako presidenteak emigrazio plan berri bat proposatu du. Meritu profesionalak lehenesteko familia loturen bada gainetik. Zehazki puntu sistema bat proposatu du. Bizileku baimenak eman alizateko puntu gehiago emango ditugu langile gaztea izateagatik, balio handiko ezagutzak, lan eskaintza bat eta hezkuntza aurreratua izateagatik edota lanpostuak sortzeko egitasmo bat izateagatik. Halaber, ingeles maila eta gizalegea 2 ezinbesteko baldintza izango dira. Gertuko albisteetan gaur goizean Inigo Urkullu lehendakariak Bingen Zupiria kultura eta hizkuntza politika sailburuarekin batera Legazpiko Agirre Etxeberri bisitatu du. Sustraiak eta Korosti dantza taldeetako bada 2 dantzarik aurreskua dantzatu diote goiz deiako txistulariek jotzen zuten bitartean. Patrizio Etxeberriaren etxea izandako Agirre Etxeberri eraikina kanpotik eta barrutik ikusi dute lehendakariak eta sailburuak. Urkulluk arkitektura aldetik Aljuria Enearekin antzekotasunak dituela esan du. Girola. Kiroletan saskibaloian asteburu honetan jokatuko da Euroligako lauko finala Gasteizen. Europako saskibaloiko ekitaldirik garrantzitsuena izango daunako hau. CSKA, Mosku, Real Madrid eta Fenerbahce Antola Anadolu Efes dira Euroligako finalerdietako kanporaketan eta beraz maiatzaren 17tik 19 Buesa Arenak goi mailako partidak hartuko ditu Europako txapeldunaren zain. Aimar Olaizola berriz, pilotan goizuetako pilotaria frontoietatik kanpo egongo da 3 hilabete. Asteburu honetan berrirore ikusiko dugu jokatzen naiz eta oraindik ere sasoiko egon ezten. Irabastiauko la honenak ba, listo. Ala diote baita nahiko dirua ekarriko dula eta jendetza pila bat, baina eguraldiak laguntzen dugu, osea que ondo, primeran. Es un acontecimiento que hay que aprovecharlo y disfrutarlo. De no ser con el Baskonia, pero bueno, nos gusta que vengan, ¿eh? Yo lo que quiero es que venga gente, que conozca a Gasteiz, sí. Llevamos ya un par de semanas aquí, que hay mucha gente, a lo mejor somos más de 80 personas trabajando a la vez, torneos de 3x3, de 4x4, actividades para niños. Aurreko albistearen hitza genituen horiek, baina asteburu honetan berriz amaituko da Santander Liga eta oraindik ere hainbat postu erabaki gabe daudela esan behar dugu. Txapeldunen ligako UEFA Europa Ligako postuak esaterako. Beraz Atletikek, Realak eta Espainolek bihar izango dute jokoan Europarako bada sailkatzeko txartela. Arratsaldeko 4:04 Zurigorriek Sevillaren kontra jokatuko dute. Sánchez Pizjuan bada futbol zelaian eta Txuri Urdinek Espainol izango dute aurkari Bartzelonan. Beste orain bai prest dugula uste dut, albistearen hitzak entzun ditzagun. Entrenadore hobi haue Barcelonako ni pentsot ez dauela, ez bakarrik
entramentu bezala, bera, zelako edan, ez? Eta berak tranquilidade emoten da belako, ez? Horregatik, kontratu edeko, botetan badabe, eurentzat txartu izango da, seguru. Hori etxek Eibarrek bada Bartzelonaren kontra jokatuko ligako azken partida eta Jose Luis Mendilibarrek Ernesto Valverde Bartzelonarrarentzat entrenatzaile egokia dela esan baitu. Errepidetara egingo dugu begirada datozen minutuetan kamioi baten matxura eta autopilaketak amaitu da baititugu momentu zape 8 errepidean 58 kilometroan Deban Irungo norantzan. Herri guztiak momentuz irekita. Hori errepasatuta eguraldira begirada egingo dugu, eguraldiak larun batean giro freskoarekin eta eurikontuekin jarraituko baitu, haizeak mendebal ipar mendebaldetik joko du, tarteka indarrez gainera eta temperaturan ez da aldaketan dirik izango, zeruan hodeiak nagusituko dira batzuetan erabat estalita, egongo da eta esan bar da itxasaldetik zaparradak ere sartuko direla gainera goizean euria ipar isuri aldera mugatuko da eta toki askotan ateria utziko dio, baina arratsaldean zaparradak barne alderan zabalduko dira, giro ezatsegina nagusituz. Iluntzeko 8 eta 11 minutu, albistegia amaituta, hemendik aurrerako guztia ondorioren esku izango dugu eta gaur jago apalategi izango ez dugunez, neroni izango naiz iragarkitxo bat eta berehala hasten gara. Ataun irratia, informazio zerbitzuak. Saio hau eta albiste guztiak ataunirratia.com eta nahi bezala plataforman eskura.